Natura zientziak, izaki bizidunak eta izaki bizigabeak. Izaki bizidunak bizi funtzioak betetzen dituztenak dira, haien artean, nutrizio funtzioa, erlazio funtzioa eta ugalketa funtzioa. Nutrizio funtzioaren bidez, izaki bizidunek hasteko eta bizirik egoteko behar dituzte mantenu gaiak lortzen dituzte. Batzuk, landareak esaterako, gai dira beren elikagaia sortzeko. Erlazio funtzioari esker, ingurunea hauteman eta arekin erlazionatzen dira. Hartara, zer aldaketa gertatu diren ikusi eta aldaketa horiei erantzuteko erreakzionatzen dute. Ugalketa funtzioari esker ondorengoak izan ditzakete. Hau da, izaki bizidun horien antzeko beste izaki bizidun batzuk jaiotzen dira. Izaki bizidunez gain, badira gure inguruan beste izaki batzuk bizi funtzioak egiteko gai ez direnak, izaki bizigabeak dira. Izaki bizigabe naturalek naturan dute jatorri, adibidez, harriak. Izaki bizigabe artifizialak gizakiak eginak dira. Esaterako kotxea. Gure planetan izaki bizidun ugari dago. Horiek hobeto ezagutzeko, taldetan bereizten ditugu. Hau da, erreinutan zailkatzen ditugu. Animalien erreinua. Zentsumen organoak dituzte, ia denak gai dira batetik bestera joateko, beste izaki bizidun batzuez elikatzen dira, arrautzetatik edo amaren zabeletik jaiotzen dira. Landaren erreinua. Ez dute zentsumen organorik, ez dira batetik bestera joaten, baina mugitzen dira, beren elikagaia sortzen dute. Asko hasietatik sortzen dira eta batzuk loreak dituzte. Onjoen erreinua. Ez dute zentsumen organorik, ez dira batetik bestera joaten. Izaki bizidunen ondarrez elikatzen dira. Perretxiko edo lizu moduan ikus daitezke. Algen erreinua. Algak uretan bizi dira eta landareak bezala elikatzen dira, baina ez dituzte hostoak. Bakterioen erreinua. Bakterioak izaki mikroskopikoak dira eta hainbat ingurunetan bizi daitezke. Batzuk oso erabilgarriak dira, adibidez legaminak. Eta beste batzuek gaixotasunak eragin ditzakete. Neumonia, gripea. Natura